keinu soil batekin zenbat esan daiteken, emaztea pianoarekin entzuten ari delakoan, orduan jabetzen gara ezta, katea ixten duenean, orduan bukatzen dela musika entzuten ari zelako, emaztea irudikatu, Hanekeren Maixulana Amur izenekoa, arratsaldeon, ez da hasiera makalagorik ez, hori baino, hasiera hobeagorik ezin pentsatu, izan ere pelikula horretan argazkiak eta ikusten ari direla, alaxe esaten dio Alzheimerra jota dagoen emazteak ez, haze ederra den bizitza ez, baina bizitzak ere baditu bere argi eta itzalak, eta normalean egia da zinean eta halakoetan, adineko jendeaz ari garenean, itzaletaz gehiago aritzen garela argietaz, baino, akabo, hori konpontzeko modua, egunotan Bilbon eta Getxon izango duguna. Beste idazki hau ere, aspaldikoa ez da, zaharra oso, letra zeinen agote den esaten badizuet, Jose Miel Barandiaranena, eta zertaz ari den, egunotan, denon ahotan dagoen leizezulo batean topatutako ez, eta ikuste alduzue, erderaz ari da, baina noski Jose Miel Barandiaran euskalduna izango zen ez da, euskaldun izatea zer den, galdera hori erantzuten ere, ahaleginduko gara gaurko saioan. Aurrena esan dizuegu, zine jaialdi bat izango dugula ahotan, Silver Film Festival, Silver jendearen gaineko jaialdia izango da hori, eta orain aztertuko dugu Silver izatea zerrote den, Ana Galarraga ere etorriko zaigu, zientzia munduko azken albisteekin, eta azkenik gure zirikatzailea, Aner Peritz etorriko da gaur ere ziria sartzera eta bazterrak astintzera. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta zahar eta gazte zari garen honetan, zaharrak, trapuak soilik omen dira, baina bada kantu bat non hitz egiten den, zuhaitz zaharrak, arbol zaharrak, haiek ere itzal ederra egiten dutela, eta trikiti doinua ere ustez zaharra izan daiteke, baina gaztetuta dator kasu honetan Etxeberriatarren eskutik. Izan ere Miren eta Roberto Etxebarriaren ai, nik banenki kantuarekin hasiko dugu gaurko itzokei. Arreta suso eta arren, niona banar zubara, zaharta gaztea llego utxean, matrakan ibilten gara. Egurri Paris espaldik ez dau, sarberbak sorberbat dire, arbola zarran ondo ba, lorak erneko balire. Arbola zarran ondo ba, lorak erneko balire. Egurri Paris espaldik ez dau, sarberbak sorberbat dire. Ai, ni banenki, zutakizu guztie. Ai, ni banenke, zuzeinken erdie. Ai, ni banenki, zutakizu guztie. Ai, ni banenke, zuzeinken erdie. Esan dizuet, gaur zinema hitz egin behar dugula, baina adinez nagusi direnen pelikulaz ariko bagina, behar bada Romboak etorriko zaizkizue burura, ez da, Romboak ez du zertan behar. Ze ez gara ari zeinentzako zinea den, baizik eta zeinen gainekoa den zinea. Silver Film Festival izena horrela entzun da, garbi geratzen zaigu, zaharrenei eskenitako zine jaialdi bat izango dela, baina ez da izango soilik zaharrenentzat, baizik eta publiko guztiarentzat. Eta horren adibide, gaur etorri zaiguna, orain dibintzat Silver ez dala, Maitena Salinas, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze etiketa horri beldur pixka bat ere badiogu guztiok. Ez genuke izan behar. Ez genuke izan behar. Ez genuke izan behar. Nik uste dut azkenean gizarte berak esaten digula zer izan behar garen, eta Silverrak zeintzuk diren eta zeintzuk ez direnen inguruan aurreiritzi asko dago. Bai, bakarren bate pentsatuko du orain Silver izena jarri zaiola leunagoa dirudielako zahar edo agure deitzea, baino
Baina, karo, deskripzioan nik ikusita zenbat urtetik gorakoak diren Silberrak, orduan txela harritu egin gara guztiok Maitena. Ba, Silberrak gaur egun, iritzi desberdinak daude, baino 55 urtetik gorako pertsonei deitzen zaie. Esaten ari garen multzoa oso anitza da, dibertsitate handikoa, beraz, hor barruan ere badauden beste multzo txikiak. Batzuk, laugarren adinez hitz egiten dute, baita 5. adinez ere, atera kontuak. Baina Silber azkenen, ile urdinak, takazkigu ez. Bentaja hori daukagu Maitena, hilerik ez daukagunok, horregatik urdindu etzaigun ez urdinduko, gu Silber izatetik bentsat libratuko garela, ez? Bai, azkenean nahi duguna da, Marian Gerrika Beitia da zuzentzen duena film festival hau, zuzendu bakarrik ez bultzatu eta errealitate bihurtu duena. Bera, hemen etxe honetan ezagutu nuen, lankidea izan zen, errealizatzailea da, eta bera duela urte batzuk dokumental bat egin zuen, Noragoaz titulupean, eta konturatu zen, adin batetik aurrera pertsonak, nola esango genuke, ikusezinak direla. Edo ikusezinak egiten ditugula, propio. Orduan, zer nahi dute pertsona horiek, ze ekarpen egiten diote gaur egun gure gizarteari, zergatik baztertzen ditugu, akaso da bakarrik jada ekoiztu egiten ez dutelako kapitalismo ero honetan, hori alda, guretzat zarra zer den edo nor izan zitekeen edo nor izan ez zitekeen gure buruari galdetzen diogunean, gauza asko daude. Gogoeta guzti horiek eragin nahi dituela, ezta? Ze film festival du izenburuan eta zine jaialdi bat izan ere bada, baina ez hori bakarrik, ze horren gainean ere hausnartzeko eta gogoeta egiteko ere, hainbat foro eta hainbat aitzaki ere izango da, horiek ere aztertuko ditugu orain, pixkanaka iruditzen bazaizu, baina egia da, zineaz ari bagara eta azken finean, oro har komunikabideetarako ere aplikagarria izan daiteke, artearen beste disiplina batzutan. Egia da, zaharrengana edo soilik jotzen dugula normalean zahartzaroari lotutako gaiez aritzeko, ez? Eta lehen esaten nuen bezala argi itzaletik, normalean iruditzen zaigu, itzaletik gehiago duela, ez? Bizitzaren akabera gertu dago, gure gorputzak ez du behar bezala erantzuten, baina esan duzu, zuk zaku horretan jende anitza dago eta oso egoera desberdinetan dagoena, ez? Gaur egun ere aurrera egin dugu zientzian, osasun hobeagoarekin iristen gara edozein adinera dela, eta ulertu behar dugu pertsona oso aktiboak direla. Eta izango garela, alegia, ez? Lehenago hazkunde piramidea bat zen, gaur egun ja erronbo ez, hitz egin dezakegu, erronbo forma baitu, orain hazkunde sistema honek, eta esaten duzu, pertsona guzti hauek, ekarpen handia jada egiten diote. Zer pasatzen zaigu guri halako estereotipoak bultzatzeko. Eta ia da kulturak, askotan gizartea irudikatu dezakela, edo eraldaketarako ere erraminta izan. Eta guk horretan sinisten dugu, ez? Jaialdi honetan pentsatzen dugu, benetan kulturak, sormen prozesuek, ideien lanketa horrek, zuk diozuna solasaldien bitartez ere, jarri dezagun, ez? Eztabaidaren erdigunean, zer izan daiteke gaur egun nagusia izatea edo ez izatea? Ze bada eztabaida bat gainera jende askorengan eragina daukanaz. Ezinaztuko dugu Silberrak iaia gaur egungo gizartean 5tik 1 direla. Proportzioa handia da, eta gaur egun ditugula 75 urtetik gorako gehiago, 5 urtetik beherakoak baino. Aurrak baino gehiago ditugu 75 urtetik gorakoak. Ni adibidez 1980an jaio nintzen, eta ordutik bikoiztu egin dira 60 urtetik gorako pertsonak, ez, gizarte honetan. Eta esaten da, datorren 30 urteetan berriz ere bikoiztuko direla. Bizi itxaropenak gora egiten duen neurrian, ez da, gora egingo duela ere, 55 urtetik, 65 urtetik gorakoen zakuak, ez? Eta orduan, horrek ere gizarteari erronka berriak ekarriko dizkio. Eta aukerak? Aukerak, ez? Askotan pentsatzen dugu zartzaroaren inguruan hitz egiten dugunean, pentsatzen dugu dena dela gaixotasuna, dena, zuk esan bezala, ez? Dena iluntasuna dela, dena dela tristezia, eta esaten duzu, ez? Bizitza aurrera jarraitzen du. Zergatik jarri behar dizkiogu mugak horri. Desberdina da, osasun falta bat dagoenean edo dependentzia dagoenean. Horren inguruan ere, hitz egin beharko dugu, adibidez solasaldi bat egongo da autofagiaren inguruan. Nun aldizkako baraualdiak ere egin daitezken, norberak bere osasuna hobetze aldera. Hitz egingo dugu Ramon Barearekin aktoreen paperean, ez? Ze, jadin batetik aurrea,
ze motatako rolak egokitzen zaizkizun, besteak beste, hori Bai, irudikatzeko. eta hor jende berezia ere ekarriko duzu ez da hitzaldietara eta esate baterako bada Ana Freixas izeneko emakume bat, ez? Liburu oso arrakastatsu bat idatzi zuena, Jo Vieja, ez? Non, bueno, reparorik gabe hitz egiten duen, behin edade hortara iritsita, emakumeak batez ere, ze hortan ere seguraski izango du generoak ere zer esanik, ez? Eta arrakasta hitzela izan zuen liburu horrek, eta hura entzuteko, bere zaletuek eta irakurleek eta ere izango dute aukera, ezta? Bertatik bertara. Bertatik bertara, bera entzuteko, eta ez bakarrik bera, Javier Yanguas bai, beraz, bi ikuspuntu desberdin landuko dira, horrelako solasaldiak egongo dira, aurrez aurrekoak, bapatekoak, ez? Eta bertan aukera izango dugu, bai adituen eskutik eta adituok arlo desberdinetan, bereiek kasu, gerontologiako aditu badugu hor, bestea psikologian doktorea, baina baditugu bestelakoak ere, ez da? Esate baterako izena esan da Carlos San Juan, oraintxe denak ariko dira. Zein da Carlos San Juan? Ze izenez ez dugu ezagutzen, baina berak abian jarri zuen ekimen bati esker, legeak ere aldatu ziren, eta Espainian, behintzat zerbait gertatu zen, ze berak alaxe kanpaina hori abiatu zuen, ez? Soy viejo, pero no idiota, kexuka, bankuan eta alakoetan, ez? Joan behar izaten zuenen adineko jendeak, karo, teknologia eta bain dena sarearen bidez eta egin behar den horrekin, askotan salduta geratzen zirela, ez? Firma biltze kanpaina potente bat abiatu zuen, eta, gobernuak eta ere azkenean bere eskakizuna ere kontutan hartu zuen, ez? Hor ikusten da, adineko jende hori ere aktibo badagoela, eta borrokarako gogoz ere badagoela, eta hortxe adibide bat. Gu baino gehiago esango nuke. Hau da, belaunaldi arteko solasaldi bat behar du izan. Zuk esan dezu lehenago, hau ez da bakarrik adimatetik aurrerako jendea etorri dadin bere burua islatuta ikusteko. Ez, hau gizarte osoarentzako gogo eta ireki, hausnarketa ireki bat da, eta zuk diozuna, kasu honetan 640.000 sinadura lortu zituen Carlosek. Horrekin zesan nahi dugu, sindikalismotik datorren jendea, gaur egun boomerrak edo adin bat dutenek, gaur egun oraindik ateratzen direla kalera, ez bakarrik beraien alde egiteko. Lortutakoa akaso ez galtzeko ere bai, ez? Orduan, denon hobe beharrez, badute kolektibotasun ideia hori, akaso beste belaunaldi batzuek hainbeste ez duguna, ez? Badugu asko ikasteko. Astelenetako bilkurare pentsio dunena, ez? Oraindik ere, abiatu zuten, hortxe utzi zioten, gutxieneko pentsioa zenbatekoa behar zuen, 1.080 zenbakia ere haiek eman zuten ezagutzera, eta atzo bertan, gutxieneko soldata ere, kopuru hortan, eta, ikusten da, eragiten dutela, ez da, azken finean, talde guzti horri batzen dion edo talde guzti horrek duen lotura bakarra ez da adinarena, eta adinarekin gainera normalean lan kontuak etortzen zaizkigu burura, ze guztiok esaten dugu, 75ekin jubilatuko gara, edo batzuk, ez gara iritsiko, edo gu iristerako 70ak, eta hain zuzen ere, nagusi hoien arteko lan egoeraz eta ere bada beste topaketa bat, ez? Lan erronkak edo zein izan ditezken. Hori da, eta aukerak silver economy bezala ezagutzen da, eta silver economy honek zer dio, izango badirela eta izango garela, ez? Ze zortedunak bagara, silberrak izango gara, izango garela, gizartearen parte, dirua izango dugu, gure egoera nahiko osasuntxua izango da ez bakarri fisikoki, emozionalki zein mentalki ere bai, beraz, konsumitu ere egingo dugu. Orduan, ez da bakarrik zaintzen aldetik ekonomiaren garapena ikusi behar. Baita, gure bizi estiloari dagokionez, zer egiteko aukerak izango ditugun. Ze gaur egun, osasuntxu mantentzen gara urte luzez. Emakumeek, uste, 87 urtetara iritsi daitezke eta gizonek 81 urtera. Eta hori, bataz bestekoa. Horrek esan nahi du beste askok gehiago, ez? Iristen direla. Eta gero gauza bat ona badute, eta aurreko batean hemen ere esan nuen, eta batez ere nik uste dut, edade batetik aurrerako emakumeek eusten diote kulturari zaiek dira gehien konsumitzen dutenak. Zine maretora joaten zarenean, segun eta zein ordutan, gehien bat publikoan nagusi emakumeak, eta esango nuke silberrak, 55 urtetik gorakoak, non takillakoari galdetzen dioten. Aizu, nire moduko pelikula zein izango da, baina bera, astero eusten diote ohitura horri, gero kafetxo hartzeko aitzakia bada ere, eta orduan, segun nagoaiek ere gozatuko dutela, ze zinea ere izango da jaialdian, gaurtik abiatu, ze gaur arratsaldean bertan abiatuko da
da Un paseo con Madeleine izeneko pelikularekin, Hori da. frantziarra da, eta gainera estrenoa izango da. Estreinaldia izango da, eta gero bihar eta etzi, bihar zurekin Bai. egongo gara, baita, ze komunikabideekin solastu nahi dugu mainguru bat egingo dugu, komunikabideek nola irudikatzen dituzte, zergatik beti ohitura daukagu zenbait irudi, gaixo irudi edo bakardade inguruko irudiak azaltzen ditugu, nagusien inguruan hitz egiten dugunean. Gure sesgoak landuko ditugu denok elkarrekin, eta beti ere era konstruktibo batean, ze hortan datza. Bai, autokritikari beldurrik gabe, Hori da, hori da. Finean denok dakigu batzutan ez ezagutzen ez dugunaren aurrean, ohitura batzutara edo inertzia batzutara jotzen dugu, ez? Baina egoera bera ere aldatu bada, behar da gure jokamoldeak ere aldatu beharko ditugula, ez? Bai, eta gero beste gauza bat aipatzeke ere, sexua, plazerra. Hori da. Zer gertatzen da, plazerra bakarrik gazteentzako eremu bat dela? Nola litxike hori ez? Ni bai pasatu zaitena, eta ez dakit zuri Urko, eta bestaldean daudenei, ni adin bateko pertsonekin hitz egiten dudanean, denek esate dute gauza bera. Bapatean, begiratu nuen nere burua, isladan ikusi nuen nere burua, eta nor da hura, nor da hori? Zer pasatu da azkeneko 30 urteetan, zeni barrutik pertsona berdina naiz. Eta esaten duzu, ze momentutan azten zaigu besteoi, bereiek ere plazerra hor dutela eskura, bereiek ere eskubide osoa dutela euren gorputzak erakusteko, ederrak direla ere, ze pasatzen zaigu beste guztioi, ez? Hori horren kontrai egiteko. Horai ari naiz gogoratzen, asteburu honetan Telmo Iruretak ere diskursoan berak aldarrikatu duela, ez da, elbarrituek eta ere izan dezaketela halako eskubidea, baino, eta horrein izan ez gogoratuko, bada beste emakume nagusi bat Espainiako aktorea dena, iaz uste dut feroz sarietan edo saria jasotzerakoan berak hitz egin zuela masturbazioaren gainean, eta esan zuela egunean zenbatetan masturbatzen zen, eta mundu guztia izan zen, hala! Seguraski komentario hori bera egin izan balu, Kandela Peñak edo besteren batek, baina, klaro, zan emakume nagusi bat masturbazioa hitz egiten jendaren aurrean, ez, eta batean denok aztoratu ginen, ez da. Zuk diozuna gainea leno aipatu ere egin duzu, ez? Ez da bakarrik nagusia, emakumea da. Horrek zesan nahi du, diskriminazioak beti ere bata bestearen gainean jartzen direla. Orduan, badira, diskriminazio bat pairatu dezaketenak eta beste batzuk aldiz, 2 edo 3, ez? Kanpotarra bazara, gainera emakume kanpotarra eta adineko bat zara. Orduan, guzti hori, hasi behar dugu, era osasuntsu baten lantzen, eztabaidaren erdian jartzen esan bezala, eta ikusten zenbat aukera dauden hor, aniztasun handia dagoela, gu desberdinak garen heinean gazteok, ze atrebentzia. Gazteenok, esango dugu, gazte baino gazteago. Gazteen aldera, igual pitxin bat, hor txibiliko gara. Baina esan nahi dut, aniztasuna hor dagoela, eta aukera badela, oztopo bat baino, ez? Eta hor jarri behar dugu. Bai, emakumez ari garela, eta beste pelikula bat aipatuko dugu, esan dugu 2 estreinaldi izango direla, bat gaur arratsaldekoa, Un paseo con Madeleine, eta beste berriz japoniarra, ez da, Plan 75, baina bada pelikula bat, laburmetrai bat, Kuerdas izenekoa, sekulako sariak eta jasotzen ari dena, eta deigarria zaitz, bertan aktore lanetan emakumeak danak dira, inoiz aktore lanetan ibili gabekoak, ze beraiek abesbatza batean abesten zuten, orain ikusiko ditugu irudiak Kuerdasenak, 91 urte ditu protagonistak, eta arek abesbatzan kantatzen zuela, eta etorri zitzaien zine zuzendaria esanez, pelikula bat egin behar dugu. Eta hortxe, iruditan ikusten ari gara, ez? Haiekin egoteko aukera izan genuen udan, eta kontatzen ziguten nola etxera joan zirenean esanez, pelikula bat egin behar dugu. Eta orduan, senarrak eta adar jotzen edo ziria sartzen hasi zitzaizkila. Ja, klaro, hemendik Goiatara joateko, ez? Eta ara non, Goiatan bukatu duen, ez? Goian izendatuetako bat zelako, laburmetrai izendatu bat, eta Canesen zinemaldian ere izan ziren, eta, bueno, ikustekoa zen nola emakume horiek aipatzen zuten, ez? Zeinek izango liguke guri, behin zartzarora helduta, zine izar izango ginenik, ez? Eta lanbide berri bat ikasiko genuenik, edo hortan ibiliko ginenik, ez? Badat gaina pertsona oso aktiboak izaten dira, bereziki emakumeak, zuk lehen esan duzun bezala, ez da kasualidadea kultura gehiago kontsumitze hori, bereiek parte hartzea handiago bat izaten dute, orokorrean, gizartean, eta ze garrantzitsua den euren hitza baliozkotzat hartzea. Zezuk esan duzuna, lehenbizikoa gauza zer egiten da, adarra jo, txatxua, zer zabiltza,
ezta? Ze ohitura dugun segituan gure nagusiei horrelako kontuak botatzeko, ez? Eta ni gogoan dut duela ez asko, nire aitona monei, nire etxea behintzen sakratua, zan? Eurek hitz egiten zutenean, beste guztiok isildu egiten ginen. Errespetua. Beraz, ze pasatu zaigu, tarte honetan, bapateko, ez dakit, nire sensazio bada behintzat, bapatean errespetua faltatze horretara iristeko, ezta? Goazen gure balioak berrikustea eta goazen ikustaraztea benetan zer gertatzen ari den eta gure aldetik jartzea Silver Film Festivaletik behintzat. Hori da, eta gainera, noski beti da garrantzitsua irisgarritasuna ere zaintzea, kasu honetan gehiago, ikusita publikoan ere, adineko jendea eta ere on daitekela, eta orduan hori ere bermatuta dago, azpitituluekin eta alakoekin, eta denen eskuragarri egongo dela zinema, ezta? Hori da, bai, toki desberdinetan, zuk esan bezala, Bilbon egongo gea kanpo santzokian eta Guggenheimen, bihar eta etzi, eta datorren astean... Getxon, hori da, Romo Kulturetxean. Beraz, bai, aintzat izan ditugu besterik ez genuen falta, eta ilusio handiz hartuko ditugu denak, ze hau zerbait kolektiboa bada, eta denok defendatu beharko genukeen zerbait, eta ez festival bakarrean, baizik eta ja autu gisa eta bizitza filosofi gisa. Eta hoxe bai denoi dagokigula, batetik gertuan izan ditzazkigulako Silverrak, eta batez ere zorte pixkatekin danak izango garelako Silver alako egunen batean, ez? Espero baiet. Hori da, eskerrik asko Maitena, gerturatzeagatik, Silver Film Festival honen xehetasunak ekartzeagatik, eta orain libre utzi beharko zaitugu, badakigulako lan pixkat ere baduzela, gaurtik aurrera. Zorionez, bai. Beraz, bihar arte egurko. Eskerrik asko Maitena. Agur, eskerrik asko. Con la plena, con mi pleno sueño yo te digo no hay condena si tú naces callejón colorado. De mi abuela, el canela es el amor, en el callejón de mi abuela, todo es inspiración. En el callejón Marujita, cuelgan tus cartas de amor, en el callejón te enamora un muchacho que pasó mi cholita. Hortxe, azterketa bat jarri behar dizuet, pizarraren aurrean ala ematen du ez, irakasle lanetan jarriko naizela, baina ikusle fidelenek jakingo duzue, grafiko hau zeinek ekarri zigun ez da, Ana Galarragak, eta oso nabarmena zen gainera zehari ginen emakumeak zientzian. Eta gogoan duzue nola ikasten hasi zirenetik, doktoretzaren aurretik, hortxe emakume gehiago genituen gizonak baino, baina gero denborak aurrera egin ahala, nola banatzen ziren gizon eta emakumeen arteko kurbak, hauek ere gogoraraztea gaizkiez, aste honetan ospatzen ari direlako lengua estetikona, emakumea eta zientzia, eta noski binomio horretan, Ana Galarragak erakusten digu guri asko. Ana, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ikusten duzu garbi geratu zitzaigula, eta gogoratu garela harrezkeroztik, zuk erakutsitako grafiko hortan, nola guraizearenak, nola banatzen diren biak, ezta? Posten naiz ikasleuna. Bai, ezta? Bueno, saiatzen gara. Eta ikasleunak dira ere emakumeak, zientzia kontuetan batez ere, ze unibertsitatean, badakigu emakumeak direla nagusi, baina zientziako asignaturetan edo zientziako karreretan hor ja gauza desorekatu egiten da. Eta hain zuzen ere, eta zure baimenarekin zure tartea hasteko, Aitor Zabaletak prestatu duen erreportaje bat ikusiko dugu, zean hain zuzen ere bera unibertsitatera gerturatu da, ea klaberik edo ematen ote dioten, arazoa non ote dagoen. Bi gizonezko tabernan hizketan. Ze baina. Kezkatuta eta burumakur daude. Alabek zer ikasi nahi duten jakin ondoren. Zer? Ingeniaritza. Ez duk izango. Gehiegizkoa badirudi ere, espot hau ez dago errealitatetik oso urruti. Gure neskandiak informatika ikasi nahi dik. Ez, Alkazar. Izugarri sentitzen diat. Edurne Larraza Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da informatika fakultatean, Donostian. Ikasleen 15% bakarrik dira neskak informatika ingeniaritzan. Kezkagarria da. Kezkagarria da oso zeren hauek dira azken batean etorkizuna marrazten dauden lanbideak, ez? Etorkizunerako tresnak eta teknologiak gaur egun dauzkagun ikasle hauek dira sortuko dituztenak.
Eta kezkagarria da pentsatzea hori geratzen ari dela gizonezkoen eskuetan. Donostian bertan informatika fakultatearen ondo-ondoan kimikakoa dago. Hemen egoera bestelakoa da. Ikasleen artean neskak eta mutilak parean daude. Ez ordea goiko postuetan. Lidergoa falta dela esan digu Oiane Sanz irakasleak. Guk ikusten dugu gehiengoak gelditzen direla gero bere lanpostuetan irakasle ez dela oso ondo dagoela irakasle izatea, instituto eta beste arloetan edo teknikari bezala eta gutxiago iristen direla goiko postuetara. Titular izatea, unibertsitateko katedratiko izatera edo horrelako lanpostuetara. Irakasle, katedradun zein ikerlari izan, 3tik bat bakarrik da emakumea zientzia munduan Euskal Herrian. Unibertsitatean gehiengo dira neskak, baina osasuna, zaintza eta irakaskuntza moduko alorretan daude batipat. Desoreka hori konpondu nahiko luke emakumeak zientzian ekimenak. Beraiek erabakitzen baldin badute, ingenieritza bat ikastea adibidez, eta etxean aurpegi arraroa jartzen badie, edo inguruko lagunek aurpegi arraroa jartzen baldin badie, asko zailagoa izango da autu horrekin aurrera egitea. Ni daukan beldurra da emakumeen gauza bezala geldituko ote den. Eta zergatik esaten dut hori? Ikusten duelako gizonen aldetikan partaietza oso urria. Eta iruditzen zait ezin dezakogula egin emakumea zientzian gizonik gabe. Janus Lester taldearen erritmo alaiekin eman zioten hasiera emakumeak zientzian ekimenari. Badago baikor izateko arrazoirik. Asko eginda, baina asko egiteko omen dago oraindik ere. Beste kontu hori, zoologia. Ez, beste kontu hori. Bi gizonezko hauen ideiak funtsigabekoak direla erakusteko. Bi aukera baino ez zituela, edo informatika edo fisika. Aktore finak biak ere, baina pentsatu nahi dut alako gizon gutxi egongo dela, ezta? Hori pentsatu beharko dugu, ze lehen esan dugun bezala, baikortasunerako ana motiborik egongo da, baina erronkak ere bai, oraindik ere aurretik. Bai, bueno, ez gure burua engainatuko, esan da bide honetik goazela eta denbora kontua izango dela hau konpontzea, ez da horrela. Ikerketa guztiek esaten dute, martxa honetan jarraitu ezkero ere, 1 urte barru oraindik ez direla pareko izatera iritsiko, adibidez fizikan, guantxe aipatu duen disiplina horietako bat, erabat maskulinizatuta dauden horietako bat. Ez da nahikoa, bai, ez da 1 urte, ikarota ere. Mende bada, Bai, horregatik, kontua ez da bakarrik gero eta emakume gehiago egotea ikasketetan, ez da bokazio falta arazoa, arazoa da gero egituran daudela oztopo gehigarri ikaragarriak emakumezkoentzat aurrera egiteko beren ibilbidean eta orduan bide horretan galtzen dira. Horregatik ez daude goiko postuetan, horregatik ez dituzte erabakiak hartzen eta falta dira erreferenteak. Bide horretan daudelako oztopoak, gizartean dauden bezala, diskriminatzen dituztenak, gizon zuri, ziz, estandar horrekin bat egiten ez zuten guztiak. Eta guzti horien artean, erdiak emakumezkoak dira. Hori da. Eta orduan, emakumea zientzian bezalako ekimenako hendik ere beharrezkoak izango direla, behintzat balio dezala aktualidadera, zuk hemen maiz aipatzen duzun gai hori ere ekartzeko. Hori da. Eta behar ditugula horrendik zu bezalakoak, hor gogoraraziko digutenak aldian. Beraz, horretan segiko duguk ere, egutegiak markatu. Etxigarria da, eta batzuetan esaten duzu. Baina, zorionez inork etxi beharrean, horre eusten bazaio. Bai, hori da, baina horrela da. Orduan, oso ondo dago egun bat egotea horretarako, eta nahi dana, baina zenbakiak eta datuak horiek dira, eta aldatu behar dena, ez da bat ere erresa eta egiturazkoa. Baina lortuko dugu, eta bestela deituko diogu Musk gizon jaunari. Ze Musk jaunak nunbait badu gaitasuna nahi duena egiteko, baliabideak ere baditu, eta esaterako danak dantzan jarri gaitu, ze zerura bidalitako satelite berezi batzuk ikusi ditugu egunotan Euskal Herriako zeru gainean, eta baten bat beldurtu ere, bai. Aurrena zertzen ez genekilako, eta gero zertzen jakinda ere, ez dakit lasaitzeko motibo gehiagorik ematen ote digun horrek. Hori da, eta
Eta egia da, zoragarria dela pentsatzea, munduan jende asko ez dula jakingo interpretatzen jakiten zer dan hori. Eta, bueno, beldurgarria da. Bai. Eta gero erakusten du mazkeek ze izaera daukan, ez? Guztiaren gainetik dago eta utzi egiten zaio Eta bost axola zaiola Eta oso gainerako lotuta dago, orain esan ditugun estereotipo edanakin, eta nolako... Hori da oso eredu garbia. Claro, nolako jendea bultzatzen den, eta horrelako jendea, ez? Arrakasta daukana edozeren gainetik, eta, bueno, arrakasta, Tesla autoena oraindik ez zaio ondo atera. Twitter erostea, diruz, momentuz ere ez zaio ondo atera, naiz eta informazioa ja ari da lortzen bideratzera, berak nahi duen bidetek, segurazko horrekin nahikoa du. Baina adibidez lortu du SpaceXa bere konpainia aeroespazialarekin espazio nazioartekora bidaltzea bere astronaut, bere ontzietan. Eta ilargirako bidaiak eskaini nahi zituen eta gero eta gertuago dauka hori. Eta hau, sateliteena, da adibide garbila, nola nahi duen egiten nahi da. Hori da, ez dakienarentzat esango dugu, zeruan ikusi ditugun sugandila horiek, kolorezko eta argizko sugandila horiek, ez? Aurrena bakarren bateko ovniak edo izango ote ziren ere beldur bat. Satelite trenak dira, eta bidaltzen ditu multzoka, eta dira oso satelite, daude orbita basuan, eta bere asmoa da, planetaren orbita osoa betetzea horrelako satelite txikiz, eta bakoitzak dauka oso sistema erraza telekomunikaziorako antenak eta adibidez Ukrainiako gerra zizenean, gainera hau dauka Muskek ez, berak nahi duenean jainko izatera jokatzen du eta esaten entzu. Ukrainiarrei emango dieu satelite bidez konektatu aldizateko, horrelako sateliteetara konexio doanekoa guainkendu die batzui, internetera konektatu aldizateko, ez da? Aukera hori ematen du bertako sateliteak. Edo zein lekutan, ez da behar antena handi bat, ez da behar beste konpainia bat, hori ere monopolizatu nahi du. Horrek zerrek hartzen du? Gutxienez, hiru multzotan edo banatu daitezke kritikak, ze danetik handazka, baina batetik daude astronomoek, dauzkate noski kritika gogorrak, oztopatu egiten dutelako infragorrien eremuan, irratibidezko eremuan ebai, eta, hasieratik esan zioten, distira horre berak jakalte egiten digu. Guri ere, pentsa, ikerketa egiten duten, astronomoi. Eta esan zuen, konponduko dugu, jarriko dugu zerbait ez izlatzeko eguzkia. Distira hau da, eguzkia izlatzen duteleako, ilargiak izlatzen duen bezala, ez daukate berez argirik. Orduan, hori konponduko zuela agindu zuen. Ez du konpondu? Momentuz, hor jarraitzen dute. Hor astronomoa daude. Bestetik daude baitare, klaro, espazioa betetzen ari zaigu zaborrez. Gero nun baiten eroritzen da. Gu ikusten ari garena bat izango da, baina alako zenbat ote dauden hori da burura tokion galdera. Milaka satelite da. Milaka galdera. Bai. Eta orduan, hori ere hor dago, gero horiek arastuak eman ditzakete, argi eta garbi, hortxe daudelako. Eta bezetik hori, zer ereduari ganen bultzatzen ez, protagonismo eta pertsonalismo hori beste guztien gainetik, eta dana libre daukan hori, gogorra. Bai, ez da, izan ere hau altzen evoluzioa, gizakiaren evoluzioa hortarako altzen, hori galdera erantzuten zaila izango da, baina bateakin non bukatuko dugun, baina nondik gatozen egiteko atzera egin behar dugu, historioan atzera, eta bada leize bat arrasatekoa leize txiki, notan albistegietan eta ere ikusi izan duguna, beste abiadura handiko trenaren obrek txikizioa eragin dutelako bertan, baina zuk gaia bukarrena izan duzu beste badelako hor, ia oarkabean geratu den beste bigarren albiste bat, atal honetarako behintzat garrantzitsuagoa dena. Justu, kasualidadia izan da, bat egin dutela denboran, ikerketa hau argitaratzea, argitarapen zientifiko batean, eta gaina irekian dago, eta danok daukagu eskura, eta tamalez, gertatu, horrek eragin duten ondamendia. Tarikoan nik erakutsi du Jose Miel Barandiaren eskutitza, oentzat agiria, non berak aurkitu zituen bertan bi agin, eta haiek ziren neandertalenak. Hori da, hori gero esan zuten neandertalena zirela, eta kasu batzuetan gertatzen da, gaur egungo teknikekin aztertuta, igual zestatu egiten da hasierako susmo, baina kasu honetan,
Ba, horixe gertatu da. Gertatu da Diego López Onaindia, hau da Bordele Unibertsitateko arkeologo bat, eta ikusi nahi izan zituen hagin horiek. Esan behar da, leze txiki, eta hori Diego berak esaten zidan, leze txiki dago, penintxulako ezurrik, giza aztarnarik, zaharrena, ataporkakoak kenduta. Begira, Pentsa. eta ze gutxi ezagutzen dugun, baita etxekook ere. Bai, 164.000 urteko umero badao, emakumezko batena, neandertalei dagokie adin horretakoak, neandertal zaharrak, eta, hor dago, baina kasu honetan, Diego ikusi nahi izan zituen hagin horiek. Eta ikusi eta berehala konturatu zen haietako bat, laugarren premolar bezala zeukaten sailkatua, baina esan zuen, hau hirugarrena da. Eta utziko diazue aztertzen hobeto, eta orduan horraz izan, gaur egungo teknikak erabiltzen eta tomografiaen bidez, eta eunen azterketekin eta ondo kokatzeko zergatik. Esan bezala ez direlako hain ezagunak, baina arkeologia konparatiboa oinarrizkoa da. Eta oso garrantzitsua da, laginak eta ondo sailkatuta egotia eta nazioartean ezagunak izatia, eta danak datu base berak erabiltzia, nahi bali madidezu kokatu, honen eta honen artean, hori, eukitzeko haiek ez da, zerekin konparatu, eta horregatik da ingarrantzitsua. Eta horretera duten ondorioa izan da, oso berandura arte bizi izan zirela, ez da? Hori da, oso berandura arte bizi izan zirela neandertalak kobazulo honetan, eta hori gaina ondorioztatu du, Barandiaranen kuadernuak eta berrikusita, ze gero jaso zan literaturan, laugarrengo mailan zeudela. Mailak doaz zenbat eta maila sakonagokoa izan, orduan eta zaharragoa da. Bau, ikusi du, laugarren mailakoa ez, 3. mailakoak direla. Barandiaranek ala esan zuen. Horrek esan nahi du, oso berriak direla, oso azaldean daudela. Alegia, gugandik gertuenen dauden neandertalak direla. Nola izateko, beranduen bizi izan ziren neandertalak gazteenak, edo ez, urtetan hain atzera egin beharko ez luketenak. Homo sapiens horiek, Europan barrena ez, ekialdetik zetozen, eta ordezkatu zituztenen hemen bizi ziren neandertalak, hori, garai horretakoak direla. Eta orduan hitz egiten digute oso garai interesgarriaz, eta hori guztia azalera atera du, justu leze txikiren hondamendia gertatu zen aste berean. Eta han biziko ziren leze txikin, segurazki taldeka denak ere, ze taldean bizitza beti da hobea bakarka baino. Bakardadeak baditu bere alde honak, baina gauza batzutarako alde hobeak ditu taldeka bizitzeak, ez? Eta hori ikerketa bat egin dute, ugaztunen artean, bakarrik bizi direnak baino, taldeka bizi direnek gehiago bizi dutela, edo urte gehiago luzago bizi dira, espezieka egin dute eta konparatu dituzte tamaina berdina dauzkaten ugaztunak, baina hori, esan dezun bezala, taldean bizi direnak, konparatuta bakarka bizi direnak. Adibidez, zatitxu bat konparatu dute eta horren pixu antzekoa dauka ferraz xagusarra hondilak. Eta orduan ikusi dute, zatitxua 2 urte bizi dela eta bestea 30 urte. Eta hori, gertatu zaie, bestelako ugaztu pila batekin. Neurri berekoa konparatuta, taldean bizi direnak, asko urte gehiago bizi dira. Eta, ondorioztatu dute hori gertatzen dela, bereziki immunitate sistema sendoagoa daukatelako, azkenian, elkarren artean konpartitzia virusak eta bakterioak eta... Banatu egiten diren horrekin norberari gutxiago tokatzen txarra ere bada errazago kutsatzen delako, baina immunitate sistema sendoagoa daukate. Eta sistema hormonak eta ere laguntzen dute kooperazioan eta talde sendotasunean eta taldean bizitzeak ematen du hori. Lehia baina baita ere ahulenai laguntzeko joera hori. Eta Beraden gizakienengan hor beste aldagai batzuk ere hartu beharko genituzke kontutan. Hori da, ikerketa honetan hori esan dute, gizakietan askoz konplexuagoa dela, adibidez medikuntza nahiko garatua daukagulako, oso garatua konparatuta beste espezieekin, ez da, besteke sendabelarrak edo hartuko dituzte beren erara, baina, egun medikuntza askoz garatuagoa daukagu, eta baita ere informazioaren transmisioa. Askoz errazago komunikatzen gara, tresna askoz gehiago dauzkagulako komunikatzeko. Orduan, badaude hor beste aldagai batzuk, baina bai garbi ikerketek erakusten dute bakardadea aukeratua ez denean, noski, beste gauza da aukeratzen dezunean, baina bakardade soziala behartutako bakardadea edozein osasun parametrorekin lotuta, berdin da kardiobaskularra izan arazoa, buruko arazo bat izan, edo diabetesa, berdin da.
guztiekin ere, heriotza faktorea da. Hau da, lehenago hiltzen zara. Hobedala lagunekin, norberak ala erabakiz badu behintzat. Dena den, lehen aipatu duzu komunikatzeko tresna gehiago dela. Ze, claro, teknologiak badu hori, eta bakardea zari bagara. Gaur egun gehientxunok ere bakizu, sega, potoari edo pantaiari begira ematen dugu, eta horrek ere uste dut bakartzen gaituela desente, ez? Baina, bueno, teknologiak beste zerbaiterako ere balio dezak, bakardade hori gainditzeko baliabideak eta ere eman ditzazke. Dudi gabe, ikusi genuen itxialdian, ez da? Laguntza izan zen askorentzat, horretara ohituta balima gaude, eta lagungarria balima zaigu aldiz, horretarako eskugaragarri ez daukatenak edo menpekotasunen badaukatenak, horiek kanpo gelditu ziren. Baina egia da, abiadure izugarrian dijoala kontua, eta adimen artifizialak ematen dizkigu adibide liuragarriak. Eta zuk atari bat aurkeztu nahi diguzu. Hau da Googleek egin duen adimen artifizialeko programa bat, eta, oain arte ezagutu ditugu programa batzuk DEL-E da ezagunenetakoa, irudi bat sortzen duela, zuk esaldi bat eman da. Googleeko programa honek egiten du. Testu batetik abiatuta, zuk testu ematen diozu, musika bihurtzen du. Eta hori bakarrik. Irudi bat eman ezkero, eta testu bihurtuta, horren abestia, horren doinua sortzen du. Eta ikusle jakiteko zertazari garen, eta zuko paria ere irabazi duzulako, merezi duzulako. Badakigu zuri bereziki gustatu zaizkizunak zeintzuk izan diren, eta bira, hementxe daude. Gero esango dugu nondik abiatutakoa den, bai? Bale. Ea, entzun dezagun. Entzun. Pista hundirik etzun behar, Gernikako kuadrotik abiatutakoa zelako. Gernikako kuadrotik abiatuta, musika horixe bera, ez? Hori da, hori sortu du. Eta, ezakit, badauka guretzat ez, beste berriz izarrak, ez? Gau izartxu bat, eta ikusten da nabarmen nola Gernikak pixkat gerra hotx hori edo ekartzen digun burura, ez? Eta honek berriz beste lasaigarriagoa den musika. Hori da, horrek esan nahi du zenbateraino dauzkagun errotuta ja kulturalki doinu batzuk eta nola erlazionatzen ditugun filmegileek oso ondo dakit eta horretaz baliatzen dira. Deigarria kontrakoa egingo litzaiguk, ez da? Musika hau Gernikari jarri izan balio eta besteak gau izartxuari, ez? Hori da. Baina benetan da bitxia eta, edozeinen eskura dago eta norbaite jakimina balima dauka, sar dezala Google adimen artifiziala eta, hori, musika sortzia testutik eta azalduko zaizki hor adibide. Hor eztabaida interesgarri bat ere badagoana eta saio honetan ere inoiz heldu beharko diogu ganoraz, aurreko batean ere hemen izan genuelako Beñaterez. Beñat, Beñatekin asko hitz pentsatzen dut baietz, eta uste dut berak gainera ere saiakera nabarmena egiten ari dela eztabaida hori sustatzeko, ez? Eta eztabaida mai gainean jartzeko hori da, baina ezinbestekoa da honi buruzko hausnarketa egitea, bestela harrapatu ingo gaitu. Hori da. Eta harrapatuko gaitu. Eta horrela begiak estalita ere hortxe egongo da. Eta garrantzitsua da guk ere ikusten mugak nun dauden, zertarako nahi deun baliatu eta zertarako ez. Eta beti ere jakinda, hau tresna bat izan daitekela, esate baterako sorkuntzarako, ez? Eta ezin aztuko dugu, artistek ere, gero eta gehiago jotzen dutela alakoetara, tresna gixara, ez? Alegia ez duela tresna horrek, tramankulu horrek, ditxosozko inteligentzia artifizial horrek artistaren lana egingo, baina artistarentzat lagungarri izan daiteke. Lagungarri izan daiteke, baina egia da aldi berian, batzuek ikusten dute beren lana arriskuan, zati handi batian, konpontzen dielako adimen artifizialeko programak, ezakit adibidez kartel bat egitea, edo hor eztabaida handia dago baita ere norena den, ezta? Egiletza, ze tresna hauek ez dute beraie bakarrik egiten. Abiatzen dira lehen dauden horietatik, eta ez dute ezer ordaintzen horren truke. Orduan, hemen norbaitek ateratzen du irabazia lehen egindako lanean oinarrituta. Orduan, hor eztabaida handia dago. Eta beste eztabaida interesgarri bat da, inteligentzia artifizialak egin duela iruditzen bazaigu, dagoeneko iruditzen zaigu zatarragoa dela. Eta ondoko artistak egin badu, beste begi batzuz ikusten dugula, ezta? Zatarragoa baino gehiago, eta benetan nolakoa garen ez, alborapen dauzkagun, geha,
Horra da, ikerketa bat oso polita, ujoeketa egindakoa, psikologiaren ikuspegitik aztertu dute. Esperimentua egin dute, adimen artifizialaren bidez egindako lan bera eman diete epaitzeko bitalderi. Batzuei esan indiete, adimen artifizialaren bidez egindakoa dela, baina bestei esan diete gizaki batek egina dela. Lan bera, Eta gizaki batek egina dela pentsatzen dutenek, ala esan dietelako hoiek, unkigarritasun handiagoa aitortzen diote, eta sentiberatasun handiagoa, eta artistikotasun handiagoa ere bai. Aldiz, makina batek egina dela, edo programa batek egina dela, dakigunean, hotzagoa irutzen zaigu. Hori da, jakin ez bagenu, behar bada ez litzaigu, dituko baina ben jakin da ez da. Orduan, bestela ere ez zaigu berdina iruditzen ezaki kantu gure gustoko degun... Taldearena edo ez. Bai, ez da? Honek ere lotura dauka orain zabaldu behar duen beste meloi batekin, beste eztabaida bat hor xixeatzailea gure anerperitzai daukadula ikusten dut, eta Ana, momentuz hemen utzi beharko dugu, baina gaur amago segiko dugu. Primeran, eskerrik asko zuei, urren arte. Aio. Simone Padovani argazkilari italiarrak 109 aurpegi irudikatu ditu. Umetan sexu erasoak jasan zituzten, ahaztu ezin dezaketen denboraren aztarnak dira. Demostrar las consecuencias de esta quebradura también en el longo de la vida. Erakusketa Europako hainbat hiritan ikusiko da. Ostegunetik aurrera Bilboko Gotzaindegiko Eliz Museoan eta metroko Indautxu eta Moyua geltokietan. Gurera, Juan Cuatrecasas eta Ana Cuevas gazteluetako kasuko biktimaren gurasoek ekarri dute. Beraiek, denek, euren aurpegia eman dute, gaurko eta biharko biktimen etorkizuna hobeagoa izan dadin. Hortxe, Trikitixa euskalduna dela. Hortan seguru denako ados daudela. Orain, Trikitixa erderaz kantatuko balute. Hain euskalduna izango alitzateke, Aner Peritz, arratsaldeon. Ondo. Zure bai? Bai, ondo, orain arte bai. Orain arte bai? Orain ere bai, gizona, orain ere bai. Izan ere badakizu, zu bazterrak xixeatzea ekartzen zaitugu. Ja, entzun dut lehen, aurkezpena nola egin diazun gure xaxatzailea, nola esan diazun joen egin nik. Baina bazara ez da. Ba, gustatzen zaigu. Gaina uste dut, lehen aritu garen bezala, eztabaida batzutan sortu behar direla, eztabaidak eraikitzaileak izan daitezkelako, ezta? Eta gauza asko jakintzat ematen badugu, haiek gero sekulan ez direlako mugitu ere egingo, eta orduan beti behar du bakarren bat poxpoloa piztuko duena, eta gero beste poxpoloak zaigoten dira, poxpoloa zeinik piztuko haiek ere zu hartzeko, Eta aste honetan poxpolorik ez da falta. Zesarean, oraintxe ikusiko dugun argazki bat ibili da bolo-bolo, eta jakin badakitzuk ere horri erreparatu diozula, ezta? Euskal Herrian euskera zen pankarta bat zen, nun alaxe dion, ezta? Gaztelera zitzeite bazu, espainola zea, eta punto. Bai, hori ibili da, eta ostra, zeresan handia eman du, eta bueno, ez zait iruditu gai txarra gaur bidea hau irekitzeko, gero gainera egonda beste gai bat ere, horrekin uztartu daitekeena, edo hainbesteko zerarik ez diogu eman, baina goia sarien kontua ere horregonda, eta gero zenbat begiratzen diogun horri, eta hori beti dago, gure kolonizazioa. Goia sarietan badakizu egiten dugu, Diario de Navarrak askotan egiten duen bezala, guk txista egiten dugu, Diario de Navarrak beti bilatzen ditula naparrak bazterko dira. Titularra batzuetan dela, 2 heridos y un navarro, ez, como si ese no fuera el herido. Eta orduan, goiatan egia da ere guk oiturari badaukagula, ez? Bueno, Euskal Herrira ekarri ditugu 9, edo 9 euskaldunentzat. Eta hor batzutan da, bueno, danak dira euskaldunak, ze saria gala bera ikusita, Asier, Aitor, izenen bat entzuten badugu, zaten dugu, hau edetxerako. Bai, hemen ere gertatu da, jaso ditugun, Euskal Herrira ekarri ditugun sari guztiek izan direla erdaraz egindako pelikuletan irabazi ditugunak. Orduan, Euskal Herriko aktoreak bazeuden, baina gazteleraz egindako pelikuletan. Orduan, nik uste dut biak uztar daitezkeela eta pixka bat sortu den eztabaida horri beste bide bat ere biladakiokela, akaso lotuta artearen munduarekin ere, zer den euskal zinea, zer den euskal literatura, euskaraz egindakoa den euskala, euskaldunak euskaraz egin behar duen,
Euskal Herrian bizi dena, baina euskaraz hitz egiten ez duena euskaldunaen, nik uste dut debate interesgarria dela, aldi berean askotan ematen dena, eta sentsazio daukat batzuetan atzera eta atzera egiten ari garela, eta denbora guztian argumentu berak erabiltzen ari garela, eta bide berak bilatzen, eta zaila da galdera berak egin da, eta argumentu berekin leku diferentetara iristea, ez? Aurrera ez dugula egiten alegia. Hori da. Gero, nik gustatzen zait nahiko zorrotza izatea honekin, eta bueno, asko hitz egiten da eta asko erabiltzen da argumentu bezala, euskalduna, hitzak berak zer adierazten duen, hitzaren esanahia bera, euskalduna dela, euskaraduna eta etimologiak eta ateratzen ditugu. Berak markatzen duen. Asko gustatzen zaigu hori, niri pertsonalki ez zait hainbeste interesatzen ze hitz erabili nahi dugun. Gero, beharko dugula hitz bat, euskaraz hitz egiten dutenak eta ez dutenak, eta euskaraz egiten diren gauzak eta ez bereizteko argia da. Euskalduna deitu nahi diogun edo beste da deitu nahi diogun ez dakit azalpen materialista baterako oso interesgarria eta pertinentea den. Gero, hor kontua da, ja sartzen garenean beste meloi batzuetara eta kasu honetan adibidez merkatuaren meloietara, merkatuen meloietara, zein da euskal literaturaren merkatua, zein da erdal literaturaren esparru, Bai, hor bada azken aldian ere beste eztabaida bat izan da, ezta? Azken finean Koldo Tellituk ere liburu bat atera duelako Jugoslaviaren gainean, ezta? Bera lehendakaria izan da, ikastolen lehendakari izan da, berak azalpenak eman zituen nolabait erdararen autua egin zuela, merkatu zabalagoa bermatzen ziolako horrek, ez? Eta horrere jaso du gizonak. Horretaragoaz, ezta? Koldo Tellituren liburu hori euskal literatura da, euskaraz dakien batek idatzi duelako, euskal literatura da euskal herritar batek idatzi duelako, euskal literatura da euskala delako hemengo pertsonek, hemen erroldatuta duen pertsona guztiek argitaratzen duten guztiak, edo espainiar literatura da espainieraz idatzita duelako. Nik hor merkatuari begiratzeko irizpidea hartuko nuke nahiko garrantzitsutzat. Merkaturi bideratuta dago? Hori da, ez merkatua, merkatu kapitalista bezala begiratuta, ez Toti begira, Toti aipatu nizun eta Toti ere galderaren parte da. Merkatua gehiago ze publikorentzat da bideragarria eta eskuragarri dago. Hori jaso dakuena euskalduna edo erdalduna izango ote da. Hori da. Trampa da esatea Koldo Tellituren liburu hori euskal literatura dela, ze oso tramposoa da, ze ez du lehiatzen Koldo Tellituren liburu horrek Miren Agurmea beren liburu batekin batera, ze Koldo Tellituren liburu hori irakur dezake infinituki jende gehiago. Irakur daiteke, esan nahi dut, Koldo Tellituren liburu hori sartzen da, eta Koldo Tellitu adibide atera dugulako, Koldo? Edo Toti izan diteke, edo nadalakoa. Hor kontua da, liburu horrek lehiatzen du, eta liburu hori irakur daiteke Madrilen, baina ez Madrilen bakarrik, irakur daiteke ia Hego Amerika osoan. Eta oso trampatia da, euskaraz hitz egiten duen jendartea den bezain jendarte ez murritza, zegero horrekin ere konplejo handia daukagu, eta iruditzen zaigu oso txikia garela, eta ez daukagula literaturarik, eta euskaraz idatzita ezin dela bizi, eta jende gutxiago egongo da, baina idazleak ere gutxiago daude Euskal Herrian, eta horrek denak, askoz sakonagoa dela eta zailagoa dela, baina ezin duguna saldu da euskal musika bezala La Polla Records. Ez da, ez dute entzungo Gasteizen bakarrik eta Maulen bakarrik. Gero hor tentazio izan dezakegu, gustokoa baldin badugu, gure egiten dugu eta barkatzen diogu. Hori da. Zaten dugu, hau da gureaz, nola gogokoa da, beste hizkuntza bat nagatik ere gurea da. Eta gero, eske hortan jartzen bagara, irizpide geografikoa hartzen baldin badugu eintzat, esaten ari gara, Unamuno euskal idazlea zela, baina Kirmen Uribek New Yorketik idazten duelako, zer da, Amerikar idazlea da, Kirmen Uribe orain, New Yorketik idazten duenean. Toti Martínez de Lezea zer da, ze ez dakit ez du esaten eta ez dakigu, baina, nahiko argi, nik esaten du nahiko argi, Totik badakigula ez duela euskeraz idazten, norbaitek itzuliko izkio liburuak. Euskaraz argitaratzen dituenak ere, beste batzuk gazteleraz argitaratzen ditu. Hori euskal literatura da, itzulpena, itzultzen dugunean Judith Butler, euskal literatura irakurtzen ari gara. Ez dakit, liburu hori irakurri daiteke beste modu batean, orduan. Uste dut, zorrotzak izan behar dugula, batez ere, ez delako gauza bera, autu horrek esan nahi duena eta materialki esan nahi duena.
Bai, Deabrogaren abokatuaren egingo dut orainan, eta bakarren batek esango du, norberak badauka ez, eta hor gainera bada beste eztabaida bat, Edurne Azkarateren hori buruan dugulako segurazki denok, norberak badu eskubidea nola sentitzen den azaltzeko, ez? Eta noski, norberak du eskubidea aldarrikatzeko bigarren mailako euskaldun sentiarazten dutela, edo lehen mailako, eta bakarren batek pentsatzak, nik ere erdera zaritzearengatik, aritu izanagatik, alere euskaraz sentitzeko eskubidea badut, ez? Eta inork ez dit esan behar euskaldun baoten naizen edo ez. Bai, eta sentimentuena hor dago, eta egon dadila. Baina ez zait iruditzen inondik ere zintzoa eta errealista materialki ondorio diferentea dauzkalako. Zu sentitu zaitez nahi duzun dena, baina sentimenduen planoan sartzen garenean dena askoz abstraktoagoa da eta lausoagoa da eta denok daukagu arrazoia, ze inori ez diogu esango zer sentitu behar duen. Zu senti zaitez alemaniarra nahi baduzu, eta igual zait, eske ez dit aldatzen bizitza, baina zuk alemaniarra sentituta, alemaniaraz idazten baldin baduzu, Alemania osoak eta alemaniaraz dakien orok irakurriko du idatzi duzun hori. Eta zu senti zaitez espainola, baina espainola sentitzen bazara, euskaraz idazten baldin baduzu, berdin zait errusiarra sentitzen zaren, espainola sentitzen zaren, edo zer sentitzen zaren, zuretzat asko zailagoak dira. Eta hori autuak egin ditzazketean, ez ikusten ari nahi zorain hemen Twin Bueno, Twin Melody. Jarrizkia zue denak, ondenak jarrizkia zue. Europarako bidea. Bai, Twin Melody ere, nola zen? Eta abestian bat biru lau. Hori esateran ninduan. Bueno, Europara abesti batean bat biru lau jarrita horrekin konformatzen gara, ze zinemaldira ere kanpoko izarrak etortzen direnean, eta kaixo, eta gauan esaten dutenan dana, hala, euskeraz egin du. Gero, keinuak eta diferenta dira, desberdina da bitipa ordiziar euskaraz dakiten hauek euskarari keinu bat egitea gu pozik geratzeko, eta ja lasai egon, zuekin ere gogoratzen gara, eta Euskal Herria, baina bueno, ez dugu nahi joditzea gure bizitza, de repente euskaraz egitea erabaki dugulako, eta gero euskaraz dakienak, keinuak egitea ez. Nik uste diferentziatzen jakin behar dugula eta meritua ematen autuak hartzen dituenari eta ulertu behar dugula euskaraz sortzea, euskaraz egitea eta euskaraz bizitzea Euskal Herrian autua dela ondorio batzuk dituena. Eta beraz, ondorio horiek hautatu edo ez egin ditzakezu, baina horrek gauza batzuk esan nahi ditu eta horrek, meritu bat ere eman behar zaio, eta egiten ez duena, ez dut esango nik zigortu behar dugunik eta kartzeleratu behar dugunik. Baina, esan diezaiogun zer egin duen, eta non irakurriko duten. Dena den badakizuan ez da dago bera mingarria izan daitekela. Atzo bertan Edurne Azkarateri faktorian entzuten genion, ez? Mindu den jendeak seguraski bere privilegiotatik jabetu ez delako batzutan privilegio hori ez duenak zenbateroko borroka eta zenbaterainoko lana egin behar izaten duen privilegio dun horien parera iristeko, ez da? Dudari, ez da gauza bera, ni hemen egotea euskaraz hitz egiten, jaio nintzen egunean euskaraz hitz egin zidatenean, eta ez dakit nongo euskaldun bat, euskalo zenbat urteren ondoren, ni eta nire ama hemen egotea ez da gauza bera, eta zergaitegatik nago ni hemen eta ez dago nire ama. Gure amari asko zideago kostatzaiolako euskaraz egitea eta euskaraz sortzea. Baina, denontzat dauzka ondorio batzuk euskaraz egiteak. Batzuentzat auto hori hartzea zailago izango da, baina... Eta esan dituzunak esanteak ere baditu ondorio batzuk ganer, gaur saio tarte hau prestatzen ere ginela burura etorri zaigu etxe honetan ere saio bat egin zutela euskalduna naiz eta zu. Eta bertan ere espainolen gainean zer nolako irudia zegoen eta azaltzeagatik eta beti ere humorearen bidetik, humoreak jakinda batzutan labaingarria izan daitekela ere, begira harrek ere ze ondorio ekarri zituen. Etxe honetan ere badaude aztertzeko, lehen esan didazunean keinuak egitearen hori eta hauen bat bi hiru lau etorri zait Patxi Alonso estilo segituan burura eta oraingo akelarre hau eta zerbetatzen dugun eta zerretatzen inork ez dezala pentsa saiestu dugunik akelarren ere kontrako zerbait gertatzen ari. Onan entorrela ikusi dut horrelako bideo bat eta esan dut, gaur ja atzoa bidali nion emaila urko hori eta ez dut gai aldatuko baina. Inork pentsa ez dezan guk gaiari izkin egin diogunik. Uste dut saretan ere hor dagoelako, akelarren batzutan euskaldunen
batzuntzat, behintzat, Euskaldunentzako iraingarriak izan daitezkenak ere entzuten direlako, eta hori nun eta ETB-en. Bai, eta ETB bi berplanteatzeko daukagun gauza badela, eta gauza horiek egin behar direla, eta etxe honetan kostatuko zaigula igual gauza horiek esatea, baina nik kanpotin atorta, nik ejatuko naiz. Bueno, dena den eztabaida luzea denez, orain emango du bukatzen ari garela, baina ikusleek badakite ordu hontan bukatzen dugula beti, eta denbora gainera etorri zaigula, baina lehen esan dugun bezala, eztabaida piztea beti izango da sanoa, eta eztabaida hortatik ondorioak ere atera daitezela. Gaur pospoloa piztu dugu, eta beste batean beste pospolo bat piztuko dugu. Hori, saiatuko gara, oraindik badaude. Badaukaztu, borrokarik, badaukaztu fronterik oraindik ere irekirik. Eskerrik asko Aner, beste bat arte, gaur 15 arte, eta zuek badakizue, bihar ere hementxe itzuliko garela ohiko orduan, eta beti bezala hementxe ETB baten. Ordu arte, txintxe bilin, eta